Emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna da azaroaren 25. Hori dela eta eskualdeko herri guztietan ekimen ugari egin dira. Okondon dozenaka bizilagun bildu dira fotokolean eta elkarretaratzean parte hartzeko. Oso garrantzitsua da udalak herriarekin batera indarkeria matxistaren aurka lan egitea eta horregatik ekintza asko egiten ditugu parte hartzaileak eta sentsibilizazio kanpaina denok honen aurka joateko, ez? Hori dalako helburua, ez? Danon premia dalako indarkeria matxistari aurre egiteko herri guztietan da Okondon ere bai. Prestatu dugunean egitaragua, herritarrekin batera prestatu dugu eta nahi izan dugu gauza desberdinak egin, ez? Erakusketak, antzerkia, konzentrazioa bera, fotokola, gero abenduaren 13an ere zurrumurru matxistei aurre egiteko hitzaldi bat egongo da, orduan nahi izan dugu apur bat dana, gauza anitza izatea eta ekintza desberdinak antelatu ditugu. Laudion ehundik gora lagunek hartu dute parte herriko plazan egineko elkarretaratzean. Hartzinegan aldiz, frontoian bildu dira herritarrak hainbat ekimen burutzeko. Maikat herritan geratu gara herriko gantzilerak eta irizko elkartekoekin zuhaitzak apaintzeko. Gero txapak banatu ditugu, motxilak, berdintasunaren alde. Aurten hildakoen izenak irakurri ditugu, izena eta adina. Jarraian agurra dantzatu dute eta gero 5 minutuko isildunea egin dugu. Orozkon ere dozenaka lagun bildu dira Zubiaur plazan. Urduñan dantza baliatu dute indarkeria matxistaren aurkako aldarria zabaltzeko. Amurrion aldiz murala eta ekitaldia egin ditu Otzemeak talde feministak. Elkarretaratzea ere egin dute Juan Urrutia plazan. Aiarako bizilagunak arespalditzan egon dira lehenbizi. Orain joango gara karabanan eta Luiandora llegatzen garenean Paduratik sozialera joango gara halako martxa baten edo jarriko ditugu kartelak hemen jarri ditugun bezala hildakoen emakumeen izenekin eta gonbidatu egingo dugu bertako jendeari gurekin bat egin daitezela edo egin dezatela protesta egiteko. Udalerrian eginiko bideoa estreinatu dute emakumeen gelan eta Luiandora abiatu dira gero. Ehun eta 98 emakume erail ditu indarkeria matxistak Euskal Herrian azkenengo 15 urteetan. Horietako bat da Amagoia Elezkano Kortzon Orozkoarra. Laudioko bizitokian egin dio mugimendu feministak omenaldia. Elkarretaratzearen ostean egin dute Amagoia Elezkano Kortzonen omenaldia. Ehundik gora lagun bildu dira ekitaldian.